Norbait ezan zu noiz behin, egiarrun bat itzela, gizakia zela lurrako animalirik basatiena. Kilo bat belarrerein, sustatu azpijokua, edo serio jarri biziklatu sarri atzen gatuko zea. Eusko sortzaileak gara Euskadi astintzeko, gerturik daukagu flowa bere aldez emateko. Zerbait ezberdina abierazi, bakarriko kolektiboki, barruan gehatzen zain zuduntasun punto horrek astindarazi, bizitza galdu edo irabazi, eutxi biarriozu zabor hori, belaunen liberriak horrela aziko diratan ezago da oso larri, bukatuko gu etxean itxita txarraska batekin argibili. Gaurtik aurrera Jaurlaritzako Osasun Sailaren webguneak COVID-19 ziurtagiri digitalari buruzko informazioa eskainiko du. Baita QR dokumentu baten bidez ziurtagiri hori eskuratzeko modua ere. Arratsaldeon guztioi, COVID-19 ziurtagiri digital horrek herritarrak gaitzaren kontrako txertoaren dosiren bat hartua duen edo dagoeneko gaitza igarota duen adierazten du. Eta honen bidez Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak atzo adierazi zuen Europar Batasuneko herrialde batera bidaiatzea erraztuko duen dokumentua izango dela. Goratu dezagun ez dela osasun ziurtagiri bat, baizik eta bidaiatu ahal izateko ematen diren baldintza batzuk betetzen diren edo ez ziurtatzen duena baino. Zertan gaude? Hori errestuteko nahitan gabiltza emetik eta ostaiak batera, orduan bada bete beharrekoa, hori arrestu egin daiten eta ahalik eta modu harinenean lortu dezaten biztanlegoak bere ziurtagiria. Esan bezala, hau ustailak baterako uztartuta egon behar da, baina guk dagoeneko bihartik aurrera hasiko gara hori bermatzen lehen pausu hauekin. Izurriari helduta, Hego Euskal Herrian 306 positibo atzeman dituzte azken egunean. Euskal Autonomia Erkidegoan 254 positibo berri atzeman ditu Osakidetzak eta beraz positibotasun tasa 103,4 da. Eta azkan 4 egunotako intzidentzia tasa 186koa. Lurraldeka aztertu Araban 34 kutsatu berri detektatu dituzte. Bizkaian 155 eta Gipuzkoan 61. Ostera osasun sistemei dagokienez, COVID-19 gaitza jotako 25 pertsona ospitaleratu zituzten atzo Euskal Autonomia Erkidegoan, eta oraintxe bertan guztira 80 gaixo daude ziuzainketa intentsiboko unitateetan. Itxaropenerako datuak dira, baina zuhurtziarekin jokatu behar dugu oraindik altuak baitira hala ere. Eta Nafarroako datuen berri emateko Josu Ganuza dugu Iruñatik. 52 gaixo zenbatu dituzte gaurkoan, eta positibotasuna 2,5koa da. Albiste honena atzoko datuak izan dira, izan ere iazko uztailatik astetartez zenbatu den daturik baxuena zenbatu zuten atzokoan, eta horrek itxaropena ematen du, eta itxaropenerako beste helduleku bat da txertoarena, izan ere xede taldea diren 16 urtetik gorako Nafarren. 123ak dagoeneko jaso baitu immunizazio prozesu osoa. Eta Ipar Euskal Herrian neurri murriztaileak arinduko dituzte gaurtik aurrera, 3. fasean sartuta. Ostatuen barrualdeak zabalduko dituzte berriro 150ko edukierarekin, eta gehienez 6 pertsona mahai bakoitzean. Terrazen edukiera 100koa izango da. Ostera etxeratzeko agindua gaueko 11etara atzeratuko da, eta mugikortasunari dagokionean hegoaldetik iparraldera igarotzeko nahikoa izango da txertaketa agiria erakustea. Bestela PCR proba egin beharko da orain arte bezala. Era berean telelana derrigor egiteko agindua arinduko da eta gimnasioak, azokak eta saloiak irekiko dituzte. Hori hala osasun egoerak ahalbidetzen badu, ekainaren 30 bertan behera geratuko da etxeratze agindua. Eta gaur Nafarroako Parlamentuko presidentearekin izan gara. Nafarroak onartutako hainbat lege daude Madrilen auzibidean hain zuzen ere. Poliziaren biktimen legearena duela aste batzuk ontzat eman zuen auzitegi konstituziogileak, baina gehiago dira alor guztietako lege izapideak izoztu baitizkiote Nafarroari Madrildik. Hori hala Nafarroaren burujabetza mailaz aritu da Unai Ugalde. Esango nuke
eta nire ikuspuntutik Nafarroako burujabetza mailan hobekuntza tarte handia dago. Ikusi dugu, poliziaren legearen bermea, Auzitegi konstituzionalak bermea eman dio, eta horrek, nik esan nuen, parlamentu buru bezala, berri ona da, zeren eta nolabait ere Nafarroan egiten dugun, parlamentuan egiten dugun legeak bermatzea berri ona da. Baina, jasangarria ez dena da estatuak behin eta berriz iraganean egin duena, behin eta berriz Nafarroako parlamentutik ateratzen diren foru legei errekurtsoak jartzea. Eta Euskal Herri mailan burujabetza eta independentzia asmoek politikaren erdian jarraitzen badute ere, ez dago oso argi horiek zeharkatu ditzaketen gaien inguruko herritarren iritzia zein den. Gauzak horrela, naziometroak datuak argitaratu berri ditu. Besteak beste ondorioztatu dute Euskaldunen multzo handiena, Euskal Herritarra eta Espainiarra edo Frantziarra sentitzen dela Euskal Herrian. Zehazki 126, eta 124 dira soilik Euskal Herritar sentitzen direnak. Bestalde, 9 lagun ari dira ikertzen larunbat gauean 23 urteko gazte batek basaurin hartu zuen jipoiaren arduradun direlakoan. Hala jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak. Atzo zabaldu zenez, 13 lagunen artean jipoitu zuten gaztea Mariko Izikina oihuen artean. Baina ertzaintzak eta Basauriko udaltzaingoak egindako ikerketan 9 pertsona identifikatu dituzte, 18 eta 27 urte bitartekoak. Eta Kostumeroren auziaren harira gaur azken eguna izango da. Auziko terapeuta baten arabera, botere abusua ikusi zuen amarengan, neskatoak aitarekin egonai ez izateko. Gaurko auzian perituak eta akusazio partikularraren audio bat entzungo dira. Eta bestelako gaiei helduz, Jaurlaritzak etxebizitza hutsen aurkako dekretua onartu du. Dekretuak etxebizitza bat hutsik dagoela adierazteko prozedura ezartzen du eta aurrerantzean etxebizitza horiek alokatzeko edo erosteko mobiliza daitezen sustatzeko zer neurri hartuko diren jasotzen du. Besteak beste bizitegi hutsetarako urteko kanona. Jarraian Iñaki Arriola sailburua. Etxebizitzek bere helburu soziala bete dezaten legean aurre ikusitako jarduketak egiteko aukera ematen du. Dekretuan, alokairua sustatzeko neurriak daude eta baita justifikaziorik gabe utzik dauden etxebizitza zigortzeko beste neurri batzuk ere. Azken hauen artean, kanon bat ordaintzea dago eta muturreko kasuetan nahita esko alokairua eta desjabetzea ere jasotzen ditu dekretuak. Honek ondorioak eduki ditzan, ikuskaritza lana da oso garrantzizkoa dena, ezta? Benetan, katalogatzea, zeintzuk diren etxe horiek eta gero ezarritako kanon horiek, lehenengo urtean 10 euro karratuko, gero areagotzen joango dena hurrengo 3 urteetan, ikustea benetan horren eragina gero, dekretuekin eta ematen dian sentipena da askotan dekretu iragartzen dela eta iragartzen dela asmo bat, ezta? Norabide batean zerbait egiteko, baina gero benetan ikusi behar dugu horrek ze inpaktu eduki duen, zenbat etxe bizitza jarri dituen alokairu merkatuan adibidez, eta benetan dagoenean dekretu horrek eragina eduki duen edo ez. Bestetik, Eusko Jaurlaritzak iragarri du Guggenheim Museoari 2 kimu egiteko asmoa duela, bat Amoru eta Kontziolan eta bestea Gernika Lumoko Dalia lantegian egin nahi dituzte. Proiektua 2008an aurkeztu zen lehendabizikoz, baina Jaurlaritzak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta museoaren zuzendaritzak egokitza jo dute erakusketa Urdaibain zabaltzeko egitasmoa berreskuratzea. Asteon Eusko Jaurlaritzak iragarri du Guggenheimi 2 kimu egiteko asmoa duela Urdaibain Bizkaian. Museoko 2 eraikin berriak lotuta egongo lirateke, bisitariek oinez egin beharko lukete bidea. Baina proiektuak aurrekariak izan baditu, 2008 urtean proposatu baitzen lehendabizikoz museoaren beste egoitza sortzeko proiektua. Alabaina, 2020ko abenduan Europako funtsak jasotzeko Eusko Jaurlaritzak eginiko proiektuen zerrendan ageri zen.
Eta Bingen Zupiria kultura zailburuak nabarmendu du aukera ona dela. Bizkaiko Foru Aldundiari egoki iruditu zaio, Next Generation eta Euskadi Next funtsen inguruko aukerak zabaldu diren momentu honetan berreskuratzea proiektu hori eta Europako dirulaguntza jaso dezaketen proiektuen artean kokatzea. Gauzak horrela, Unai Rementeria, Bizkaiko aldun nagusiak, jakinarazi duenez Urdaibaiko eskualdeak ez du barne hartuko Guggenheim bezalako museo bat. Gainera Europako funtsen diru laguntza jaso ezean aurrera eramango dela berretsi du. Mire, yo creo que cuando un proyecto es bueno, cuando un proyecto es único, un proyecto es redondo, y yo lo cierto es que en esta idea de proyecto no veo muchas aristas, no veo aristas en ese sentido, yo creo que el proyecto merece la pena sacarlo adelante. Lo cierto es que ahora, en momento de oportunidad, si son fondos Next Generation, pues se aceleraría, pero los proyectos buenos se tienen que sacar adelante. Egoitza berriak Europako Batasuneko Next Generation funtsekin ordaintzea espero dute. Zabalkuntzaren aurrekontua 120 milioi eurokoa da. 5 urte irango lukete lanek eta urtean 140.000 bizitari jasotzea espero dutela adierazi dute. Ostera Euskalgintzaren Kontseiluak hizkuntza politika berrirako bide orria proposatuko du kursalean hilaren 19an. Kontseiluak hainbat eragilerekin batera hizkuntza politiketan eragiteko ziklo berri bati ekingo dio. Ekitaldian dokumentua publikoki aurkeztuko da, baina sinatzaileen konpromisoa eta aniztasuna erakutsi nahi da. Edukia da paradigma berri bat behar dugula, hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela eta gure ustez etorkizuneko hizkuntza politiken norabidetzaren ardatza izan behar duela euskararen erabilera erosorako baldintzak sortu behar direla. Hori da dokumentuaren muin nagusiena. Eta horrek esan nahi du etorkizuneko hizkuntza politikek bi norabide izan behar dutela. Batetik ezagutzaren unibertsalizazioa, lortu behar dugu euskal herritarrak euskaldun izatea, baina hori ez da nahikoa. Bigarrenik, euskararen erabilera erosorako baldintzak lortu behar direla. Bi premisa horiekin, bi norabidetze horiekin, iruditzen zaigu horren gainean eraiki behar dela etorkizuneko hizkuntza politika. Hizkuntza politika berrirako bide orria proposatzeko asmoz Euskalgintzaren Kontseiluak hainbat eragilerekin batera hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala izeneko dokumentua landu du. Ekainaren 19an publikoki aurkeztuko den dokumentuak aniztasuna erakutsi nahi du. Euskalgintzako hainbat eragilek batera landutako lana baita. Ekainaren 19an Ursalen antolatu dugun ekitaldiak aniztasuna erakutsi nahi duelako. Askotariko eragilek lortu dugun adostasuna erakutsi nahi dugulako. Kurtzalean egingo den ekitaldian dokumentuaren aurkezpena, sinatzaileen konpromisua eta adostasunerako jauzia irudikatuko dira. Izan ere, gogoratu dute iazko abenduan adierazi zutela nahitaezkoa zela hizkuntza politiketan jauzia egitea. Eta jauzi hori ez dela bakarrik Euskalgintzaren eskutik etorri behar. Beste eragileekin batera jauzi hori egin behar zutela onartu baitzuten. Jauzi hori egiteko adierazi genuen oinarrizko dokumentu bat aurkeztuko genuela, etori jorratuko genuela. Esan behar dizuet, azkenengo 5 hilabeteak oso aberatzak izan direla guretzat. Hainbat mintegi antolatu dugu proposamen hori partekatzeko. 10 aldebiko bilera egin dugu eragileekin, askotariko eragileekin. 100 gora ekarpen jaso dugu benetan, prozesu oso aberatza izan da azken hilabeteetan garatu duguna. Izan ere, azpimarratu dute ekarpenak eremu oso desberdineko eragileen aldetik heldu direla, eta baita Euskal Herri osoan zehar jaso dituztela. Ainize Monjolofetik Tuterara iritzi baita proiektua. Kataluniara begira zalaparta sortu du Oriol Junqueras ERC-ko presidenteak, atzo argitaratutako gutunak. Indultua defendatzen ditu eskutitzean eta alde bakartasuneko bidea alde batera utzi behar dela uste du. Kupek, Juntsek eta Asamblea Nazional Katalanak erantzun diote. Lehen talka estrategikoa Per Aragonesen gobernuan, Eskerra Republikana eta Junts alderdien artean.
Oriol Junkerasen eskutitzaren harira gertatu da. Independentziarako alde bakarreko bideari uko egin dio eta estrategia eskoziarra jarraituz adostutako erreferenduma proposatu du. Gainera dio amnistia irten biderik onena den arren gatazka desjudizializatzeko edozen keinuk bide hori lagunduko du, indultuei erreferentzia eginez. Jordi Sánchez, Junts alderdiko idazkari nagusiak Junkerasi leporatu dio Generalitateko presidentea zuzendu nahi izatea, eta azpimarratu du independentzia lortzeko bide demokratiko eta baketsu guztiak direla baliagarriak. Urriak bata etzen akatsa izan izeneko artikuluan erantzun dionez. Albert Batet, Junts alderdiko parlamentuko presidenteak ere hildo beretik jo du. Estem convençuts que el president aragonès no acceptarà cap tutela que em posi en dubte l'acord arribat entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Kupeen izenean Laia Estrada diputatuak hitz egin du. Gaur egungo testu inguruan elkarrizketaren bidea inora ez doala deitoratu du. L'exercici del dret a l'autodeterminació del poble català considerem que només el podem assolir a partir de la via unilateral. Bestalde, Moncloatik adierazi dutenez Oriol Junkerasen gutunak kostu politikoa ekarriko dio eta traidore akusazioak ere jasoko dituela uste dute. Adierazi dutenez horregaitik gehiago baloratzen dute Junkerasen keinua. Bide egokian doala adierazi du María Jesús Monterok. La carta, evidentemente, para este gobierno es un gesto importante y un paso que avanza en el camino y en la dirección correcta. Ofizialki ez diete indultuei datarik jarri nahi, baina hemendik 2 edo 3 astera, ekainaren amaieran edo uztailaren hasieran mahai gainean egon daitezkela uste dute. Eta nazioarterekin jarraituz 2017an ezarritako biziarteko espetxe zigorra berretsi dio Hagako auzitegiak Ratko Mladic general ohiari. Besteak beste 1985ko Srebrenikako sarraskiaren arduradun izategatik zigortu dute. Eta dagoeneko ez du helegite gehiago aurkezteko aukerarik izango. Ratko Mladicen aurkako biziarteko espetxe zigorra berretsi du Hagako nazioarteko zigor auzitegiak. Srebrenicako genozidioaren erantzuletzat jo du auzitegiak general ohian. Honen defentsak absoluzioa edo bestela zigorraren murrizketa edo epaiketa errepikatzea eskatu zituen. Baina horretarako aurkeztutako argudio guztiak ezerezean utzi ditu auzitegiak. Srebrenican 8.000 gizon eta haur musulman inguru hil, eta 30.000 emakume haur eta adineko inguru bertatik alde egitera behartu zituzten Mladicen soldadu serbo-bosniarrek. Fiskaltzaren esanetan, Srebrenican egindakoa garbiketa etnikoa izan zen, eta Mladicek oinarrizko rol bat izan zuen gertatutakoan. Bosniako gerra, 1985an amaitu zen arren, 2002 arte inolako arazorik gabe eta ezkutatu beharrik gabe, Serbiako hiriburuan Belgraden bizi ahal izan zuen Mladicek azkenean ezkutatu egin behar izan zuen, eta 2011an Serbian bertan atxilotu eta Hagako nazioarteko auzitegira estraditatu zuten. Tentsio uneak ere izan dira auzitegiaren atarian, Mladicen aldeko bat, bere errugabetasuna aldarrikatzeko pankarta bat zabaltzen saiatu da, eta biktimen ordezkarietako batekin oihuka jardun du. Serbiar askorentzat, bere herrialdearen defendatzaile bat besterik ez da Mladic. Srebrenicako sarraskia gertatu eta mende laurden baino gehiago igaro ondoren ezarri diote azkenean, behin betiko zigorra Ratko Mladici. Orain ikusteko dagoena da non bete beharko duen biziarteko espetxe zigorra. Eta kulturako arloei eutsiz, ekainaren 3an hasi eta 13 arte luzatuko da aurten Bilboko liburu azoka. Ekitaldiaren 51. edizioak ohiko datak berreskuratu ditu iaz udazkenean garatu ostean. 45 saltoki bildu ditu azokak Bilboko areatzan eta horrez gain solasaldik, topaketek eta liburu aurkezpenek ere osatzen dute irakurtzaletasuna bultzata helburu duen egitarau zabala. Bilboko liburu azoka bere 51. edizioa ospatzen ari da egunotan. Euskadiko liburu ganbarak antolatutako ekitaldia menderdi baino gehiago darama Bilboko kaleak hartzen udaberrian.
irakurtzaletasuna bultzatzeko helburu nagusiarekin. Horrekin batera, liburuaren sektorea osatzen duten eragile guztiak plazan batzea ere lortzen du azokak. Idazle, argitaletxe, liburu saltzaile eta irakurleak elkartzeko puntua izaten baita. Iragan urtean hasitako pandemiak liburu ganbararen egutegia moldatzera behartu zuen, baina bai 2020an baita aurten ere, EAE osoan antolatzen dituzten azoka guztiei eustea lortu du elkarteak. Eta, kampaia guztia, 14-15 liburu azoka egiten ditugu erkidegoan, eta sorionez, aukera izan dugu danetara iristeko. Oain diosuna, erreza ez da, azken batean baldintza guztiak aldatu dira, baina nik izango nuke batez ere nik nabaitu dudana da, jenteak, edo gu ezin gaituk danok, bizitzen honela eta beste modu batera, ez da? Eta musturrekoa, eskua garbitzen, distantzia hori mantentzen, eta jenteak, edukazio handiz hurbiltzen da, hartzen ditu liburuak, idazleekin hitz egiten du. Nik uste, betan ere, ikasi egin dugula eta hori eskertzeko dela, ez da, gizarteari. Guk egiten dugun kanpaina da irakurle zaletasuna bultzatzeko. Eta hau da, ohartaraztea, ez da, azken batean jai bat izan behar du. Eta nik uste dut, azoka egiten duzunean, gauza berezi egiten duzu, eta orduan liburua bera protagonista. Eta nik uste dut, azkenean, begira da hori dela, ez da, bisualizatu, zelan liburu eta irakurketa, gure bizitzaren parte izan behar duela. Eta orduan, sarritan, bai ospe handiko idazleak, bertakoak, kanpokoak eta hori, jai hori montatzen duzunean, jenteak animatu egiten da, eta sarritan gero kalean zago zenean, jente asko oitxura ez daukenak, topo egiten daunak, sarritan, libura bitz, eros egiten du, enteatu egiten da, eta hortik gero sortzen dira, gure ustez, irakurle barriak, eta guztan dugu, hor dagoa guz, liburutegiak urte osoan, kriston zerbitzuekin, mailegoa, bidez, eta liburu dendak urte osoan lan hori egiteko eta jentea aholkatzeko, liburuak saldu eltzedeko, eta bar. Gauza bat bakarra, da legezkoa dena da 110% berapena ere egiten dela azokatan. Eta, aukera orduan merkeago erosteko liburuak ere bai. Eta nik uste dut azken batean guzti horrek, eta zure idazlea ortopatzea eta berekin hitz egitea, oso pozgarri dela, ez da? Aurten beraz, ohiko datetan ari da ospatzen azoka, udaberrian. Hain zuzen, igande bitartera egongo dira Bilboko areatzan azoka osatzen duten 45 saltokiak, eta eguraldia lagun ari da garatzen aurtengoa orokorrean. Saltokiak ez dira aldiz zitak eskaintzen duen gauza bakarra. Topaketak, solasaldiak eta liburu aurkezpenak ere bildu dituzte egitarauan, eta horiek ere ekainaren 13 arte luzatuko dira. Bestalde, Netflix Euskaraz eta Disney Plus Euskaraz taldeak, Tinko Euskara elkartea eta Bieusek Bikoiztai elkartea aldarrikapen batzuen inguruan batu dira eta pantaiak Euskaraz egitasmoa sortu dute. Sektoriko eta euskalgintzako eragile askorekin lanean ari dira. Eta honek nolabait egiten duena da ekimen guzti horiek batu, indar horiek batu eta norabide berean jarri. Iruditzen zait bereziki garrantzitsua den ekimen bat dela, batetik esan duzun moduan ikusi besterik ez dago gaur egun ze bizi modu daukagun eta ze konsumo ohitura dauzkagun, ezta? Askotan gaztei buruz hitz egiten dugu, baina gure buruari begiratu besterik ez dago horretaz konturatzeko. Eta euskarak eremu horietan izan behar du, bere tokia eta ez badu euskararen etorkizuna ez da batere oparoa izango. Eta kulturarekin jarraituz, iaz ospatu ezin izan zen jaialdia berreskuratuko du aurten Gasteizko jazaldiak. Uztailaren 14tik 18 ospatuko da eta espazio berri batera zabalduko da, Iradier Arenara. 2020ko aurreikusitako izen batzuk gehitu dituzte aurtengoan. 44. edizioa aurkeztu du Gasteizko jazaldiak. Iaz pandemiak galarazitako jaialdia berreskuratuko dute aurten, eta uztailaren 14tik 18 bitartean ospatuko da. Espazio berri batera ere irekiko da programazioa. Jazaldiaren arduradunek Gasteizko udaleko, Arabako Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin batera egindako prentsaurrekoan aurkeztu dute jaialdia. Bertan argitu dutenez, orain arte festivalaren plaza izan den printzipal antzokiari Iradier Arena ireki berria gehituko zaio. Gune berri horretan eguerdiko zein arratsaldeko ordutegian eskainiko du jaialdiak egitarauaren zati bat. Eguerdian inguruko musika eskolei eta jazz formazio hasi berriei irekiko di espazioa Iradier Arenan. Ziklo horren baitan ariko dira besteak beste, Fran Serrano kontrabasu jotzailea, Daniel Box taldea,
Desei Sister edota Dora abeslari gaztea. Arratsaldetan, aldiz, 7:00 aurrera, saio bikoitzak eskainiko dira bertan, jazaren nazioarteko eszenan ibilbide luzeagoa duten musikariekin. Jaialdiak gainera, iragan urterako aurreikusita zegoen eta ospatu ezin izan zen emanaldietako bat berreskuratuko du aurten. Han Paseo eta Antonio Sánchez bateria jotzaileena. Halaber, Catherine Winfield konpositore daniarra eta Itamar Borokov israeldarra arituko dira. Letter One Rising lehiaketaren iazko eta urtengo irabazleak. Horiekin batera, beste izen asko biltzen dituen programazioa prestatu du Gasteizko jazaldiak bere 44. ediziorako, eta sarrerak ekainaren 15 aurrera eskuratu ahal izango dira. 5 eurotik 30 bitarteko prezioa izango dute, saioen arabera, eta bonoak ere izango dira eskura. Eta kirolei dagokienez, Josu Ganuzak azalduko dizkigu Ante Budimir aurrelariaren fitxaketa eta Jon Moncayolaren kontratu berritzea. Klubak iragarri zuen, hainbat sorpresa izango zituela ekainan zehar, eta bi notizia indartsuenak edo fitxaketa arloan egin zitezkeen bi ahalegin potenteenak egin ditu Gaztelu plazako klubak. Jon Moncayolaren kontratua 10 urtez berritu du, tartean Atletikek nahi zuen zelai erdiko jokalariarena, eta Ante Budimir fitxatuta klubaren historiako fitxaketarik garestiena izango da. 8 milioi euro ordainduko dizkio Osasunak Mallorcari Kroaziako aurrelariarengatik, beraz notizia honak futbolzaleentzat behintzat. Gauzak horrela, Gasteizko jazaldian izango den Itamar Borotxov trompeta jotzailearen abesti batekin emango diogu amaierak gaurko albistegiari. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.